Amaia, Arantxa eta Mirian gaituzue, Urnietako EGAPE BHIko irakasleak. Aniztasunari buruz hitz egingo dizuegu. Eskolak gizartearen parte diren aldetik, aniztasunari erantzun behar dio, ikasle guztiek hezkuntza jasotzeko eskubidea bermatua izan dezaten. Gaur egun, hau aurrera eraman ahal izateko abiapuntua hezkuntza inklusiboa dugu. Aniztasunak hezkuntza arloan ikasleen arteko ezberdintasunei egiten dio erreferentzia. Ikasgeletan daukagun aniztasuna, gizartean dagoen aniztasunaren ispilua da. Familia eredu ezberdina ditugu, genero diferenteak, hainbat hizkuntza, erlijio eta kultura aniztasuna, baliabide sozioekonomiko, gaitasun, interes eta motivazio ezberdina dituzten ikasleak ere baditugu. Gure eskolan aintzat hartzen ditugu ezberdintasun horiek eta norberaren gaitasun pertsonala garatzeko aukera ematen saiatzen gara. Aniztasunaren trataera aldatzen joan zaigu denboraren poderioz. Ezberdintasunak baztertzetik, ezberdintasun horiek aberastasun izatera pasa zaizkigu. Gaur egun, aniztasuna esaten dugunean eskola inklusiboaz hitz egiten dugu. Gure erantzuna ikastetxeko proiektuetan jasotzen dugu, eta horiek guztiak ikastetxeko hezkuntza proiektuan biltzen ditugu. Hezkuntza proiektuaren barruan beste hainbat plan eta programa garatzen ditugu. Aniztasunari erantzuteko plana, tutoretza plana, elkarbizitza eta hezkidetza plana edota kurrikulumarekin lotutako proiektuak. Horretarako ezinbestekoa dugu irakasleen formazio plana garatzea. Proiektuak gauzatzeko ikastetxeok baliabide pertsonalak behar ditugu, irakasleen egonkortasuna esaterako. Antolaketa egokiak irakasleen koordinazioa eta taldelana ziurtatuko digu. Klaustroaren formazioa nahitaezkoa izango dugu. Eta aniztasunari erantzun egokia emateko oso garrantzitsua dugu lantaldearen inplikazioa. Eskola herriaren parte izanik, udalarekin eta honek eskaintzen dizkigun hainbat zerbitzuekin ere elkarlanean aritzen gara. Gizarte zerbitzuak, gaztelekua. Horretaz gain, gehitu, agipad, jolas eta ekin eta beste hainbat elkarteren lankidetza jasotzen dugu. Eskola eta familiaren arteko komunikazioa eta parte hartzea premiazkoa zaigu ikaslearen heziketa bermatzeko. Eginkizun horretan, familiari hainbat baliabide eskura jartzen dizkiogu, formazioa, orientazioa. Kalitatezko eskola, bazterketarik egiten ez duen eskola dugu. Komunitate bat izanik, bertako kide guztien arteko harremanak eta interakzioak sendotu behar ditugu. Ikasle guztiei oinarrizko gaitasunak garatzen lagundu behar diegu, bakoitzari bere neurrian. Jarduera inklusiboak landuz, ikasle guztiek ohiko ikasgelan elkarrengandik ikasiko dute. Aniztasunari modu inklusiboan erantzuteko, baldintza guzti horien lotura egitea ezinbestekoa zaigu. Denak ezberdina garelako, pertsonaren garapena bere osotasunean lantzen dugulako. Guztiok bestengandik ikasten dugulako, aniztasuna aberastasuna dugu.